Gabiriarra gabilagera, errautxetik sua pizten, eta bekau aprobetxatuz, aukera hau zaigu irten. Bai, ez haunena osinaldesarik eta igual izango da, baina urten zeharre bauku beste saio bat urtero izaten dana, festatako adibidez. Eta gero egunerokonez aletasunen nabaritzen da. Adibidez bertsolari txapelketa daunen, edo inguruko herritan saion bada honen, edo sarri jun izan geha talden, ez hola bat eta bi, baizik talden, moitu izan geha. Eta zesanik ez, dauzkun bertsolari pilea, ez? Garai baten, dauain, eta beste herri batzun alden txiki edan herri bat, ez da? Eta hainbeste bertsolari egotea, bertsozalez gain, bertsolarik gai, berezi da, bai. Beti itzein izan da eta itzein izan due bertxotan aitzen dienak edo bertsozalegeanak eta hau berezi da. Beste herri batzutan ez da pasatzen, zeatik pasatzen da hemen hainbeste edo ze gertau da urtetan zehar hau gaur daino hola ailatzeko ez. Eta beti esan izan dugu ez bakarrik zergati hori, baizik saiok biltzeko idea hori, garai bateko saioitako bertsoaldik edo garai baten kantatze zuen bertsolari haien bertson batzuk edo ez dakit argazkik, osinaldesarin bilakaerea nolabait hori informazio hori bildu, beti esan izan dugu, baina beti ingo deu eta beka ertentzanen, bai esan gendun igual aitzaki perfektoa da, fetxa jarri, muga bat, juntau eta lanen hasteko. Oain arte aurrena elkartu ginen ikusteko aber gogoik zeon aurrena, ez gendu nahi pare balaunen arten, nahi gendun zehoze talde nehindakoa izatea, eta ikusi gendun gogoa bazalan, ginik iun, baina, eta ordutik bi aldiz elkartu geha, lehenengo bileran pixka lanak hau ginutzen egia esan, oain eskuarten dauzkun lan adie batez ere elkarrizketak eitea garai baten bertxotan haitutako edo bertso mundu inguruko gabiriarrai, gazteirei nahi dizkieu elkarrizketak, eta beste hildoa edo lana oaintxe eskuarten daukuna da dokumentazioa biltzea. Senpelar dokumentazio zentrutik, eta herrin badakiulako batzuk argazkia teatzek zalek ziela edo ibiltze ziela grabazio kitean edo behaiekin egon eta behaire informazioa bildu eta hori bi lan horik dauzku eskuarten orduan ditugu nolabait, nau. Taldea oso anitze dauzku zarragok, gaztegok, emakumeak gizonezkok, orduan nau ditugu elkarrizketak eiteak orduan adibidez, gertuneko jendek igual informazio gehiago lortu dezakelako eta... Egia esan, behin ja beka eman zigutela jakinda gero, luzatu zuen deialdi herri mailan, eta deialdi horren ondoren elkartu ginen bai bertxotan gabiltzen batzuk, bai bertxo mundun ingurun antolaketan eta dabiltzen batzuk, eta baita ere herri mailan beste lan batzutan, bai dokumentazio lanetan eta ibilidan jende bat presta gertu zen, eta nire orduntxe bildu nintzen taldea, bilera deialdi luzau eta laguntzeko prest. Maiztasun aldetik guain arte inditun ni bibieratan izan naiz behintzat, eta hilen behineko maiztasun edola jarri de gutxi gora bera, jarraitasun bat, jarraipen bat egiteko behintzat, egiten dien lanai, eta nahi tokatu baino gehiago, aukera eduki dugu, edo sorte eduki dugu aukeratzeko, bakoitzek zertan ibiliko zen gustoko nahen, hortxe aukeratzeko, eta elkarrizketak, jende desberdinei, eta bakoitzek erosona sentituko den lanetan, eta motibatuta azkenen guk txiki-txikitatik jaso dugu gabirin bertsoa zerbait joiko bezala, eta gutzate polite da ikustea benetan nundi datorren, gu zeatik garen egoera honetan zenbat kasualidade gertau dien edo kasualidade lan egin dan egoera honetan iristeko, eta nik uste ilusioa badukula eta polite dela egitea goatzena. Bertsolaritzak pixu handia beti izan du gabirin, ta herrigintzak historikoki guztioi digu eragin, lortu nahi dira ikusentzunez, dauzkagun hainbeste lagin,
Gabiriako bertxokatea sekula etenen